baten zerutik izarra lapurtu ziguten behin baten zerutik jendeak zioen zergatik gertatu ote zen jendeak zioen noiz bueltatuko digute atxa noiz hartuko dugu arnasa noiz ibiliko geure kaxa noiz bueltatuko digute atxa noiz hartuko dugu arnasa noiz ibiliko geure kaxa Ordutik gurean gauetan ilargia bere bila ateratzen da gauetan ilargia nola gauzatuko da egun sentia nolako izango da iluna barra nola bilatuko argi berria nola gauzatuko da egun sentia nolako izango da iluna barra nola bilatuko argi berria berri horren zain pasa ziren uda berriak izar berri horren zain oraindik angoian falta zaigu eraman zutena oraindik angoian zerk emango digu indar berria non aurkituko itxaropena nolakoa izango da biharko ekuna zerk emango digu indar berria non aurkituko itxaropena nolakoa izango da biharko